Gordailua da Euskal Herriko eta batez ere Gipuzkoako ondarea gordetzeko puntako eraikin bat. Zergatik esaten dugu puntakoa? Baldintza hoberenetan gordetzeko aukera dagoelako edifizionetan gure iraganeko tresneri osoa. Gure iragana, gure historia hemen gordeta dago, ondare material honen bidez, eta hori da etorkizunean nahi duguna hurrengo generazioak ezagutu dezaten. Osea, gordailuaren bokazioa da gordetzen dian piezak iraunaraztea betirako. Horrerako hartzen dian neurri zehatzak eta zorrotzak, bai baldintzak, bai baldintza fisikoak, temperatura, hezetasuna eta bar, bai egiten dian errebisioak, ba plagak ez egoteko edo erdoiak ez estropeatzeko daude materialak. Gure asmoa da hoiek irautea etorkizunerako. Gero etorkizunean sortuko dira pieza berriak eta gordeko dira beste gauza berriak, eta bueno, ba kasu batzutan egin beharko da ba politika bat espurgoak, ba asko balin baduzkagu arlo batekoa, ba batzuk kendu beharko dira eta bar, baina bueno, izan behar du bilduma bizia sentidu horretan. Museoen bidez, batez ere San Telmo museoaren bidez eta ingodian erakusketen bidez atera nahi ditugu ondo gordeta dauden pieza batzu horiek kanpora, jendeak ikus dezan zein den gure ondarea.